Kabiaren misioa, mendekotasun egoeran dauden adineko pertsonei egoitzetan eta eguneko zentroetan zaintza eta arreta integrala ematea da. Eta horretarako funtsezkoa da hizkuntza ere kontuan hartzea. Eta goiar asko eskualdunak dira, eta euskeraz bizi dira. Orduan beraien harremanak garatzeko, gurekin komunikatzeko, gurekin ere edo gure langileekin harremana efektibo positiboa garatzeko euskera beharrezkoa da. Horregatik, egoitzaren plangintza orokorrean euskera kontutan izan behar dugu, eta egoiarren zainketen plangintza egiterakoan ere. Hizkuntza komunikatzeko tresna den heinean, eragin zuzena du erabiltzaileek jasotzen duten arretan. Eta oso garrantzitsua da, haiek aukeratzen duten hizkuntzan hitz egiteko aukera izatea. Zaintzaileekin, erizainekin, sendagileekin, guztiekin zuzeneko harremana izateak asko laguntzen du diagnosian, hurbiltasunean, babes sensazioan eta segurtasunean. Adinekoak diren menpeko pertsonak hartatzean oso garrantzitsua da beraiek euskaldunak badira edo euskaraz atenditzeko nahia badaukate, oso garrantzitsua da nahi hori detektatzea. Era horretan beraien beharrak, beraien sentipenak, beraien gaitzak guri hobeto azalduko dizkigute eta guk horren aurrean erizain eta mediku taldetik erantzun hobea eskaini dezakegu kalitatezko zaintza bat eskainiz pertsona hauei. Izan ere, egoitzak erabiltzaileen etxe bilakatzen dira eta adinekoek nahi duten hizkuntza erabiltzeko aukera badute, hobeto sentituko dira, bai beren inguruarekin eta baita beren buruarekin ere. Ona, Bizpairu aldera etorri nintzen oin 9 urte. Eta nao oso gustora. Daukan lagun asko, danok itxen du euskeraz berba, eta etxian bedanak berba itxen dau euskeraz. Ni posi nao, amen. Egoitzan. Nere ama oso posik etorri zen Bizpairu alde egoitzara. Eta posi dago, ondo zainduta dago, eta etxian beti euskeraz egin du. Eta berak hemen, euskaraz zaitzen dau, euskaldunekin ondo moldatzen da, erdeldunekin ondo moldatzen da, baina nahi zau dau euskaraz etxia. Eta ni oso posi nago, porque dago oso ondo zainduta, eta alaba moduan posi sentitzen naiz. Hori lortzeko, ezinbestekoa da kabiak eta zerbitzu ematen duten enpresek eskuz esku lan egitea bakoitzak bere roletik. Guretzat garrantzitsua dira euskera eta kalitatezko zaintza. Kabiarentzat ere garrantzitsua dira eta bat egiten dugu bide horretan. Kabiarekin lan egiten dugun egoitzetan hizkuntza irizpideak jasotzen dira. Hizkuntza zaintzaren erdigunean kokatzea garrantzitsua da. Arreta euskaraz jaso nahi duten egoiliarrak arreta euskaraz jasotzeak babesa, segurtasuna eta hurbiltasuna eskaintzen die. Gainera, hizkuntzen kudeaketak epe labur eta luzerako estrategiak eskatzen ditu, eta zentzu horretan ezinbestekoa da eragile desberdinen arteko elkarlana. Horren adibide izan daitezke, aberekin batera kabiako langileentzako aitortzak eta tituluak lortzeko bideak landu izana. Edota kabiak bere beharren inguruan egindako hainbat aurkezpen ondoren, zaintzan oinarritutako ziklo formatibo bat A eredutik D eredura igaro izana. Azken batean, momentuko beharrei erantzun integralak ematen saiatzen da kabia, eta horretarako alde desberdinetatik eragiten du. Inondik ere, behar duen lekuan dago euskara. Elkarlanean oinarritutako kalitatezko zaintzaren eta pertsonengan oinarritutako arretaren erdigunean.